Atxalingorrin, 20 urte baino gehiago daramatzagu LGTBI+ pertsonen eskubideak defendatzen. Borroka luzea izan da. Gauza asko aldatu dira, gehienak onerako. Elkarteak voluntarioen bidez eskaintzen zuen LGTBI+ arreta zerbitzuak aurrera pauso handia eman zuen 2016an Nafarroako gobernuarekin hitzarmena sinatu baitzuen, profesionalizatu ahal izateko. Eta duela urte bete pasatxo, apustu hori berretxe egin zela zirudien. Azkenean, Iruñean lokal bat eman baitzen zerbitzu eskaintzeko. Azken urte hau ordea, ziurgabetasun osoko urtea izan da. Egiten ari den hitzarmenetik lizitazio publikora igarotzea ezustekoz beteta iritsi da. Murrizketa ekonomiko nabarmena izan da. 2022an 220.000 eurokoa izatetik, 2023an 205.000 eurokoa izatera. Eta arreta orduak gehitu egin dira. Horren ondorioz, egungo baldintzetan, zerbitzuak 7 profesional izatetik 4 izatera pasako da. Ez da batere erraza izan, Katxalingorri plegu honetara ez aurkeztea erabakitzea. Eta badakigu, erabaki horrek, zerbitzuen kudeaketa galtzea ekar dezakeela. Horrek dakarren guztiarekin. Baina ez gaude uztaitik pasatzeko pres. Baliabideen eta langileen murrizketa honekin, arretaren kalitatea galtzen dugu. Hurbilekoa izan behar duen zerbitzu bat zentralizatzen dugu, batez ere landa eremuan. Hori guztia, formak ahaztu gabe. Berandu eta gaizki argitaratutako plegu bat. Gaur egun Katxalingorrirekin hitzarmena amaitu baino lehen, ebatzi ez dena eta ebatzi ezin dena. Abenduaren 27an, inaiko oraindik ez du baieztatu zer gertatuko den urtarrilaren batean. Ze forma juridikorekin edo ze baliabiderekin mantenduko den zerbitzua irekia. Egia esan, ez du baieztatu zabalik mantenduko denik ere. Ezin da horrela jokatu jendearen lanarekin eta soldatarekin. Ez da LGTBI+ pertsonen bizitzekin ere. Eskua luzatzen diogu inairi eta beti bezala entzuteko eta negoziatzeko pres gaudela jakin dezaten nahi dugu. Baina batez ere, eta orain arte egin dugun bezala, zerbitzu duin, publiko eta kalitatezkoaren alde lanean eta borrokan jarraitzeko pres gaude.